Bai, bueno, egi esan, ba, bueno, dute liga pelota batzukin, baina, bueno, egi esan momentun hoenak iruditu zezkigunak aukeratu txok, baina, bueno, partiduko honen ikusiko dugu ze pelota dien, ze, bueno, azkeneko partidutan gertatu zaigu aukeraketan lauti bostetik pelota jota iruditu pelota guztik egok izila, eta gero, ba, bueno, ez dakito partiduko honen Anotoia beteta daulako, denbora asko ja aukeratuta hundielako zeba, baina bueno, batzutan gertatu zaigu ja pelota lehen gurtene, bueno, nik uste denak ikusi zuela. Nahiz eta geho denak ez genuen berdin hitzen pelota bat behintzat esagerazio bat zala. Eta bueno, ikusiko dugu, guain momentu nondo iruditu zezkigu, baina bueno, igander ikusiko dugu zen materialen. Hori, abien bat azpitik ibiltzea, baina bueno, gero ba hori, astero pilota hartatzen dira eta batzutan igual, ba hori, batzuk hartze ditugu, beste batzuk desbereinagoak. Baina bueno, nik uste gogoratu dugunak nahiko onak ematen zuten eta ikusiko dugu gabe. Ez, bueno, gu azkenean gure materiala eduki dut, hori importantia. Eta bueno, eren ape ba, azkenean uste dut importantia dela pixkat ikustia base klasetako hasia, baina bueno, ez dut uste diferentzia hundigiri beda honik, erabe, uste, guard baten bat apiskat askartxu edo bezala, baina bueno, protagonak eta esan duten, ez da eskutzen. Nik uste dut txapelketa hon bat egin dugula, ez? Eta, bueno, azken partidura aukerekin iristea be gauza hona da, eta, bueno, ondo gauz, nik uste dut lehen goan haiek asko jokatu zauriela eta gainetik pasa oskuela, baina, bueno, lezinioen aldetik eta ondo gauz, eta ezin gara kexau, eta ia ba, igandean partidun bat egiteko kapaz gara.